banda guztiak dira hasi berri noizbait. Banden leia 2018, 10 urte. Hamarkada oso bat euskal banda hasi berriei laguntzen. Banda batean jotzen baduzu, ezin duzu galdu Banden leia 2018. Aurtengo edizioa mundiala izango da, inoiz baino sorpresa gehiago. Banda irabazleak 2019ko Bilbao BBK Liveen eta Bartzelonako Euskal Herria Sonan joko du. Beren lehen diskoa ere grabatuko dute, gehiago nahi duzu? Aurtengoan gainera sekulako sariak egongo dira finalista guztientzat. Bigarren finalistek bideoklipa grabatuko dute, hirugarrenek Mundaka Festivalen joko dute, eta laugarrenek 500 € irabaziko dute. Zeren zain zaude, ez itxaron azken egunera arte. Eman izena bandenleia.eusen eta igo zure musika. Lortu behar beste boto eta parte hartu finalean, azaroaren 17an Bilbo Rocken. Banden leia 2018 mundiala izango da. Parte hartu!